Izen eta ibilbide luzeko kirol elkartea da Baionako Abiron taldea, kirolari eta kirolandana biltzen dituena, eta horietako bat da pilota. Pilotari taldea da bastante importantea. 255 persona pelotan biltzen dira. Bueno, talde guztietan, baizu, aso importante da. Nahiko garrantzitsua eta historia handikoa, klubean ia sorreratik egon baita. Pilota hemen hasi zen 1906an. Orduan, aurreneko taldea izan zen arraunlariak. Hortako da Adiogon Baione, Adiogon da arrauna frantzesez, baizu. 1904 eta pelota etorri zen 1906. Hemen sortua da. Gazteak sortu baino lehenago pelotan ibiltzen dira. Hala ere, esku-uska edo eskupilota gabe geratu ziren 2018an, eta geldialdi baten ostean, berriz ere martxan da. Raian klubeko gazteena nintzen eta pena zela atxemaiten nuen ez izaitea pilota eskolarik Baionan. Eta Ikerrekin behin aipatu ginuen, ez ginen sobera ezagutzen ere, eta ezan zidan zela normala ez izaitea, eta proposatu nion berriz hasteko pilota eskola bat. Duela 5 urte berrekin zioten pilota eskolari, eta gaur egun osasun onarekin dihardu. Baitugu 25 gazte, asteazkenero, badoaz 6 urtetik eta 16 urteraino. Osasuntsu pilota eta baita euskara ere, ia dena euskaraz egiten baitute bertan. Pisan naturalki egin den zerbait da, eta gehienak ikastolatik etortzen ziren aurrak ziren, eta naturalki egin den auto bat izan da. Pilotari dagokioenez, egiten dugu plaza udantzeak, eta hor negua denez, hor trinketean egoten gira. Biek egiten dituzte. Naiz eta gehiengoak, trinketean maite dut jostatzea, eta bada ere mu gehiago, eta gehiago jotzen alduzu. Ariz bezala trinketeak maite ditut, eta bada ere mu hainitz, beraz jostatzen gira aska. Eta pilotari profesionalen artean, izarrak maite. Nire kasuz eta bere kotxa da nire otxo, beraz ala, eta besteaz zabaleta eta altuna. Izan trinketean, eta baita ezkerparetan. Laso eta altuna. Eta eskupilota Baionan ezagutu nahi duenak, Etor dadila aritzera eta maite badu izena emanen diogu. Eta salbu bakantzetan zehar ez dugu egiten. eta desioa etorkizunean osasun beretik segi dezala pilota eskolak. Aurra aski ditugu, usteko momentuz, eta trinketea betea dugu, eta geroko emaitzak ederrak ukatea txapelketetan ere bai. Izan Baionan, eta baita Euskal Herri osoan ere.